Oinadialdeko eta inguruko lagun, trikitizale naiz ikazale, orokorrean euskaldun. Lehen agurrean harturik zenbait deklinabide ezagun, historiako lehen trikitikaren egunaz goza dezagun. Itzartu dugu bertso saioa, astea bazkal ondoren, ia kopetan sartu nasten zaizkigun gogo biziak ta errimatu ezinak, zalantzarik handedan unean hiri kantatuko dina. Nenoni ere ala egon naun aseran zalantzak jota, gaur jendeari hitz egiteko nere aditzak nola joka. Hemen mutiltan eskataldean ta hainbat genero mota, demokraziaren izenean egin beharko dinat noka. Deia luzatu zigutenean, amu bezela platera, tapu irurok etorri behar emandakoa jatera. Bertsolariak bere txarrean atera behar atera, askoz gehiago dakienari lezioa. Txantxikuekin hartu dinagu guk ikasteko aukera, eta ametxek aipatu dinan galderarekin batera, zalantzan zagon itoka edo noka, ta hori baden galdera, obeden noka unibertsaltzat hartu. Historia kontrara zion ala ibili den jokatzen, etorkizuna kontrako aldean zeba ez dinagu kokatzen. Lo gutxi eginda etorri nauni ez ote zaidan igartzen, dozena bat gau pasa dizkinat aditz taulak entrenatzen. Beraz aditzak errepasatzen, pasatu dek dozena gau, etzak pentsatu guretzat ere bideak zuan ikan lau. Hemengo forma hiper itano eta bestelako ari.
Ikasleak, ikasaioak antolatzeak, arrotzen dizkigu hautsak. Guk ahoz gora emanagatik lezioak ta irautzak, deskubritzeko dauzkagu kasik orain menpeko perpausa. Nik menpekoak ere maiz ika alaxe iruditua. Ze izan ere gaiontanen nauni horren eruditua. Baina ala ere oñatialdeko mandamentu predikua. Liburuska hau zabaldu dina ta ze korto zirkuitua. Nik ere esku artean hartu liburuska eta seko. Intentzioa jarriagatik aditzen bat ulertzeko. Poltsikarako kontuak hartu behar dira latarteko. Itanokoak ulertzen ditu zukara baino. Hainbeste isa eta teisa ez den alperrik esango, eta batuan horrelako bat ez ote diten emango. Aulertzeko modu errexik munduan ez den egongo, beste guztian iketzekinak baino marrazkiak ondo. Ze izan ere zenbat euskalki, zenbat euskaldun familin. Eta bakoitzak badizkin bere, baratza jardin talili. Ikalde batez gauzerrexa den, denon etxeko burruntzali. Boraindik gehiago komplikatzeko zauden fan eta ebali. Bere 80 horri hartuta itxuraz nahiko apala. Txuleta ere eskuan hartu eta sustoa aibala. Hemen jartzen din 30 aditz nahikoak dirala. Talasai asko botatzen diten gutxi balira bezala. Tabatuatik noraino alda liteken itzen zeinua. Nondik jasoa daukate Iari orain luzatu zizkionak nik bi begi. Ta harriturik gelditu nauni hemen aurpegiz aurpegi. Txuletia hau ainegokia ez ba iruditu neri. Platerarako argalegi den klaserako lodilegi. Hogeita hamar aditz bilduta, iruitzen zaian mordoa. Ta ala ere izan ezkero, intentzio
forman ornor naik, baina ire mobil horretan jartzen geixeago kostako zai. Zepo zauiana esan nahiko unan, arzailuz ez dela nor nahi. Bere mobil xar horrekin hemen, txuleta hau ez liken nahi. Baina hasi naun hemen letzen da, txuntxuk txuai eta txunai. Esku paperrau ulmakagian erosiko zion txinai. Zalantza ia hasi aldetik, esan zuten erosiko. Espekulatu nahiean baina, ez gera hemen hasiko. Ez duan noski txuk-txika txokak, iregan airitxiko. Asmatut esan, endaian hola esaten da latakillo. Espadek eki alde, xau eta txantxak, txantxari bideak moztu. Pentsatu gero xoskun da xoskuk, oien oinarrian dosku. Txina etzakit baina hauentzat, patrozinadore mosku. Mundu oso ai buelta eman da, geure hitzta geure esi. Neri hemengo aditzen batzuk, iruitu zaizkian poesi. Baina ik eli endaian berri, eman dun ala merezi. Zoritxarrean endaian dena den sibupleta merzi. Beraz txuletak gogletzen badin mundu osoko arrastoa. Lehen ere oinati badelako nahiko kanpoko astoa. Ikusten dineuk taula honetan hizkuntzaren ahozkoa. Oinati arra pazion baina nuntzion arautzek ies egiten zien formaren hainbat ardatzi, eta paperen gainean jarriz ez zaukan zer irabazi. Haiek nahi diten ahoz mantendu, belaunaldiz iragazi. Horian goian bakarrik zagon eta ezin den idatzi. Izan oinati osatua den bere plazazta inguruz. Baina hau meta itanoa den ezkauden horren helburuz. Ze erdi trampan ari gaitun gu txuleta eta liburuz. Itanoa den hitz egiteko beste dozerri buruz. Beraz beste kontu batzuetan jardun modu seburuan, nik ere hortik joko diat ba hortik anjo nahi bauan. Begira ezak mai inguruan eta gure buruan, berriro ere gazte jendea hizkuntzaren inguruan.
ez den herrian geratzen. Bost autobuska joan omen ditun festa bideak eratzen. Jardun goditun ligatzen ikan, saiatzen edo ligatzen. Ta gau erdira helduko ditun aditz berriak asmatzen. Ondarrunden zapatu azule, ta zauden gazte danak. Ta hori gutxi balitz bezela gaur arrasaten San Juanak. Beste batzuek udara usaian, Benidorm aldera joanak. Zen nahi den heli, hau esek ditun hemen gelditzu dinanak. Nik bazekiat zapatu azule, berezkoa du lasona. Nik bazekiat arrasateko, juerga eta hango egona. Baina gure lan ere ipini nahiko niake diploma. Pentsatze aldek bertxo bazkaia, ez degula ba plan ona. Gelditu diran oiexek zaudek, ametxek esan bezala. Eta alere dauden oiekin festa jarraitu dezala. Trikitikaren eguna bada, duda bat dut bere ala. Hemen zenbaitek pentsatzen zuten trikiti bazkaia zala. Beraz gaur egun okupatua eta pentsa ze afera. Zapatua zule eta San Juanak trikitia eta zera. Ni ere berez oiana ona etorri naun bazkaltzera. Ta uste ninen deia uala baina pandero jotzera. Ustekadean hemen topatu, oiana eta oiana amesta heli. Maiaren bueltan denak begira, zeinkakata norman deuli. Trikitilari talde horreri, gaine asmoa irauli. Trikitiakin etorri ditun, ta kritikakin itzuli. Eba ez ditun kritikatuak, ta ez diten gaizki iristen. Zorionean musika zeinitz ez diten aterik isten. Eta gainera orain artean, giro honean zebizten. Ta iria metx majo kosta zaik meriendarako iristen. Azkenerako ziriak beti, bueltan hor etortzen. Pentsatzen inan, bazetorrela ean nork zinan igortzen. Kosta zaidala meriendarako hori kantatu den ozen. Oiei gehiago kostako zaien trikitia ikajotzen. Naizta trikiti kontu hoiekin, ametsaia izen esaten. Ireta zari gintuan eta fokoa hortikan ezken. Berandu xamarri iritsi zaigun, oiana pentsa dezaken. Amarretako parada egina izan.
Ta egia esan 10 minutu izan ditun errebueltan. Ametsi deituta ordu terdi, joko zinan berriketan. Duda zeukanat lehenago ez den pasatu ondarrun bertan. Zortzitarako amets ondarrun, antxe tokatu den danba. Ango salduta arrasatera ze arrasaten San Juan da. Berso bazkaia gero oñatin alaxezunan demanda. Ta arrasatetik etorri naun, baina endaian pintxo bat janda. Beraz bidea zabaltu eta biderik ezin askatu. Euskal Herria zeharkatzea gehiegitxo zaik gustatu. Ala zehaztu dekenez gero, hobek besterikan ez du. Bertxo saiotan irabaziak gasolinatan gastatu. Amets ikmapa oso eginde, oñatira heldu nahian. 21 puntu aipatu dituko naheltzeko ez baian. Eli heldudek solik puntual jarri ziguten garaian. Hernanin San Juan festak izan da zailena iruitzen zaian. Baina bakoitza bere herrian, nola ez tan izaten mesi. Abixuren bat iritsiko zanta esango zinean mersi. Oñatiraino Hernani aldetik, gure bersota poesi. Oianagu bila etorri gaitun ta heli igual iesi. Badakizue ondo jakinda, Hernan indegula San Juan. Ta naiz atzo heli ibilizan, txosna partian ta juan. Handik eskapo etorrian auk, onartzen diat bajuan. Gau paseroekin elkartu baino naio oñatira juan. Ostegunean egingo unan, bat onata esan basta. Txoznagunean dana eman da bildu unan arrakasta. Kuadrila eguna ezalunan gaur, ta nola korrotik aska. Demostratu nahi alnunan hemen, inaz ere nozu arrankasta. Nola heli berez dan Iñatzu ertzeko, lehen hemengo ambientea unan aipatzeko. Lau bos gazte bazauden helduen tarteko, etorri ditun bueltan irekin joateko. Iñatzu arnaizela jarria eskura, eta zabaldu nahian bertako kultura. Orain bi aste heldu hemen ingurura, bazpare alde egin niñan Iñatzura. Ona etorri itza
bertan, bi astera teman, eta egitarauan bertso onak eman. Hemen egin zitenan guztiek nahiko lan, zalantza den geroztik zer geratzuko dan. Zalantza den orduan ta zeinek igerri, eliberaz zabilen kantu zerri zerri. Berriatik letu ninen notizitan eurri, baina ik eman idan egun oien berri. Naizta berrian horren berri dexentejun, nik ere bertakorik nahi nian erantzun. Abar batek italdi naiz bazirantajun, nik nerea besterik ezin nian entzun. Amar bat ekitaldi ta denak gustura, denetan zein hautatu izaten den duda, taik ezin hautatu horixe den muga, gainera entzun behar nahi ezunan ura. Beraz estimatuak ire bersoitzak, feministaldi hortan baimezu anitzak. Naiz eta kritikatu sektore bortitzak, ondo deklinatu alzizkinen aitzak. Naiz saio hau egoen erdi urrundua, nahi nian neronentzat nola lagundua. Besteri aditzez aurreak endua, orduan egin inan entrenamendua. Aditzen formak naizta badaukan posoa, oiek dudan jartzea ezten erosoa, baina saiak erabat beti den goxoa, aldatu beharra zagon sintaksi osoa. Astindu nahi nizkinan hitzetan memori, eta jakin niere noiz naizen erori. Sutilki bota dinat aditz kontu hori, ze patriarkatua beti den nork nori. Zenbat auzitan neiza sentiarazi naino, jendetza arteaktan ala ere laino, baina behatxutan eldu gintuan hortaino, zer garrantzitsugo dek nola kantatzea baino. Bazagok ze kantatu baita emakumetik, bazagok zer aditu ertzaren xumetik, bazagok zer aldatu egin utxunetik,
garaituz berorik agaldu den unetik. Zuzentzekotan etxe, plaza eta karrika, norbera ibili behar ondo aztarrika. Errexea den diskurso eta kanpo praktika, baina ispilu aurrean hasi behar ika. Lehen ere ispilutik dizkiat susmoak, praktikak ez baitituk nahi bezain planoan. Aldet gorik badite azaltzera noak, feminismoak bezala baita itanoak. Planoek ta geruzek vertikal bat diten, eta kostatzen zaigun betik eragiten. Estatus zein miresmen zailtzaidak jakiten, baina kostaiten zaidak irika egiten. Baina molda gaitezken ohitura bitarte, azken finean itani ezkaitun bitarte. Eta borroka gehienak zentrota aparte, azken finean bat den bestearen parte. Ikan transmisioak zaukak etxe forma, hemen ere asko duk aditzen egona. Grabateketekin etzan ditek lehen norma, eta etxe guztitan ez dek berdin sona. Nik enian iketan aditu amona, nik enian iketan aditu amona. Nik enian iketan aditu apaizik, baina monan etxera joan nindunan maizik. Eta ez den izango ai horren itz gaitzik, amona ez autu ninan naiz ilunan goizik, neri etzian aneiten bere aizpei baizik. Neri etzian aneiten bere aizpei baizik. Nik ikaikasi diat utxaren aldapan, gure osoko gizonek egindako plantan, neri toka erantzuten sartu. Ez filologikoki, ez gramatikalki, ezin ba menperatu hainbeste euskalki. Aurra nintzen garaian pentsatu ze jaki, nokarik ez unanta ametxek ez daki.
Noka eninean egiten, baina ez galanki. No eninean esaten, baina ez galanki. Arnaz gune banatan, baina ez gaudek salbu. Hizkuntzak bazeukak hor nora zabaldu. Eta gero autuak gerora azaldu. Guk biok etxeetan ikaste din galdu. Alabei egitea hautatu diagu. Aurrerantzean jai, naiz agian alaba ez egon horren zai. Orai lau urte dizkin kontura erori ai, noka eiten zionak bai ez eta bai bai, arek ikasiko din eta nik ere bai. Arek ikasiko din eta nik ere ba. Egia esan ni ere hortxe tarrapatan, zukatik nokara ta berriro arrastan, baina behintzat entzundik asmo bat zehaskan, eta nola ondoan gusaiatuz gauzkan. Nik jabadara matzat biurte praktikatan, nik jabazera matzat biurte praktikatan. Taik esaten dion, alaban nor aizi, ta nik berriz aizena ta itzorrek razi. Amonak ala esaten zinean sasiz sasi, amonak etzekila esaten ezasi, zebere beste hizkuntzarik etzinean ikasi. Ze beste hizkuntzarik etzinean ikasi. Eredu ezberdinak zaudek ta ez dek broma, bakoitzak egiten dik bere txeko forma, bakoitzak egiten dik egiten zaiona, ni inor zuzentzeko enau geldu ona, amonena beti dek termometro ona, amonena beti dek termometro ona. Iraganerantz beti leio irekia, baina leku bakoitzak bere aterkia. Ik aiz tanik aizena zein den egokia, ik ua nik uana ta haua betia, hemen bakoitzak zaukan bere txuletia. Hemen bakoitzak zaukan bere txuletia. Beste eredu bat dek gaur hemen letua, beste eredu bat dek ikan agertua, bakoitzak bere adik ondo aletua, tan eretzat uake lorpen perfektua, alabak nizu zentzen nauen momentua, alabak nizu zentzen.
transmisioa ta horra zubia. Alabak zuzentzia uken gauz haundia. Baina guk laurteko ume urduria, ik berriz bi urteko aurpegi zuria, ezari apuratu hasi den guria. Ezari apuratu hasi den guria. Transmisioa ez dek ziklo borobila, beti ez dek goitik bera datorren gurpila. Asmoa badek ikazabaldu dadila, hemen ikakide bat badiat adila, ta segiko diagu konplizen bila. Zetor gaitezen dionan lurrera, hemen adiskine adiskide bat zeuganat urrera. Beraz elisarturik hemendik aurrera, zuzendu ez zuzendu leneukan barrera, elik zuzen gaitzala bere okerrera. Elik zuzen gaitzala bere okerrera. Ita noak urtetan eragina badik, eta dugan antzeman zitekek oraindik. Iretzat familia aipatua lastimanik ez diat, oraindik arrabik. Lastimanik ez diat, oraindik arrabik. Ara ari berriak hartu nain sorpresan, naiz igual egon behar nindunan sospetxan. Alabarik ez daukan taik lastima esan, banik esaten dinat aprobetxa ezan. Banik esaten dinat aprobetxa ezan. Aprobetxatu nahian, nahiko nian paktar, beste lare bizi nahiko diat zanpa. Zuek biok alabez bete ondoren akta, nik gaztetxea hobe gertu dodiat ta. Nik gaztetxea hobe gertu dodiat ta. Ijarritako ariai nik heldu beharko, naiz gurasotasuna hartu denan marko. Ni oraindikan ez naun hain zarta hain kapo, zer dela ta utzi naun gaztetxetik kanpo. Zer dela ta utzi naun gaztetxetik kanpo. Ustez gaztetxe baten bagaituk gubiak, pentsa bertan kortinak, pareta zuriak. Ez eta sunik gutxi ta aire garbiak, hau gaztetxe bat alden zalantza egin dira. Hau gaztetxe bat alden zalantza egin dira.
Bane uriere dardarka, jarriak begiak, baina nor ditun gazte, ta nor zarregiak. Aieli gaztetxeak behar ditin biak, orko mangak ta orko entziklopediak. Orko mangak ta orko entziklopediak. Entziklopediatan orto magpareak batetik besterako bazeudek aldeak. Bisible omarren nahikoa gordeak oraindik plastikotik atera gabeak oraindik plastikotik atera. Iru lau bat balda, bazeuden ta jakin, hor etan historia atxebeta ekin. Hor planeta agostini, kartoi marroiakin, ni identifikatzen naun ardo botilakin. Ni identifikatzen naun ardo botilakin. Intelektual naita, nolako dilema, liburuak jartzea, ez baitek problema. Baina gauza bakarrak, azaltzen dik dena, bingoko ruletadek erabiliena. Bingoko ruletadek erabiliena. Bai bingoko ruleta, ezin ba askatu, ta beste lodi hoiei, zeinek begiratu. Gaztetxea irekitzean, zizkinen pausatu, eta inorketzien eskuri luzatu, eta inorketzien eskuri luzatu. Abia puntutzat hartuz, ametxen puntua, ik igual jakingo be, ez baiz tontua. Zalantzan pasadiat, gaurkoen kontrua, noiz aterako uan, bombilen kontua, noiz aterako. Ai gure transizio ekologikoak, nunbait beharko dizkin kumplitu mituak. Hainbeste led bombila luz eta flakoak, beste obran batian sobratu dagoak. Beste obran batian sobratu dagoak. Obratik aterata, zekiat hainbeste, batzuk funditu dituk, ta zuluak esken. Urte urrena uan, ta ezaldek uste, asko jota baitizkit beste amar urte. Asko jota baitizkit beste amar urte. Ben
kontxa tetxu bakarra eta zenbat gorro gombila eta beste zulo eta zorro. Pentsatzen ari nauni xume edo arro, ze kristotako ditun hainbeste katxarro. Ze kristotako ditun hainbeste katxarro. Berrogei bat bombila eta zenbat arte, estraktoreak zortzi, beste bost pasarte. Oñatikuek beren firma baitak arte, hauek aldiro zeudek beste engandik aparte. Hauek aldiro zeudek beste taza aparte. Antisistema errez den predikatzea, baina komplikatua praktikan jartzea. Oñati izango den aura bertzea, antiumosa daukan lehen gaztetxea. Antiumosa daukan lehen gaztetxea. Barruan erretzeko zenolako ganga, naiz gaur ondarru zuten batzuek parranda. Ezin diat ulertu kanpoko demanda, ondarruran zertan joan hau hemen izan da. Ondarrura zertan joan hau hemen izan da. Ire galdera horrek erantzunik ez din sartu gaitun putzuan, ta zenbat zipriztin. Nik aztertu dizkinat, bazter eta izkin, tatzeko kortina honek zenbat urte dizkin. Tatzeko kortina honek zenbat urte dizkin. Amar urte guztiraz, ta zenbat alegin, orain dikan ez dite, hemendik aldegin. Egitazko gaztetxe bat hau izan dedin, kendu kortinak eta pintada bat egin. Kendu kortinak eta pintada bat egin. Pintada egitea gazteen dotrinan, nik ere igual hori bota behar ninan. Beste bersolari bat zaizago niskinan, oianako nezkero deskansauko zinan. Oianako nezkero deskansauko zinan. Aspaldian ez gaitun izan elkarrekin, nik apropos nahi minan eliridei egin. Berak negin nahi zuen eta nik berekin, da eskertuta nagon gaur txantxikuekin. Aprobetxa behar ditun olako aukera, ekarri beste bat, elkarren bizkarrean zabaltzeko egarak. Iritsiko zaizkigu, baina euskalo zenbat.
presak jartzen abila aizkero. Aditzata errima dena ezin espero. Lagunona aizela esaten den edo. Berriz deitu ezkero esangoian zero. Ez ez beste saio bat zaukanaz, ta ez non. Saukonen bat agian bazion edo non. Nik eninan espero ta ik baietza emon. Irekin kantatzeko ta igual txuzion. Beste lazaila zion irekin elkartzen. Bainia legintzen naun agendan bat jartzen. Betiz beste saio bat umea ez pasen. Umea borratzera jaen haun hausartzen. Baino ume zaintzera gonbidauta ago. Baino beti saio bat izan eta klaro. Gero ura maile den ni baino gehiago. Arekin egoteaz iaztuta dago. Umeak etzidan bakasorik egiten. Nere alaba den taik ze iruditen. Ire handik seguru dexente den irten. Kopeta beltzorrekin zaila ezten jakiten. Tairi begiratzen din bekainak horrela. Gero esan gainera guajatorra dela. Asmatuz influentzik askarra izela. Bada izpala mobila jarri behar dela. Eske etxetik bota izanan askotan. Ez hauz sekula bota eta ez jarri ahotan. Ongi etorria ere jarria kolokan. Asko estimatzen naut produktuen sortan. Ze eliri erosten diogu ez dia. Besten alderako ez den garestia. Ez da ire eskutik goxota mestia. Beti badin lorea hau eta bestia. Baina aldiro ez den ik behar adina. Ez gehiago uke igual gu joan bagina. Bestela nola izan horren ahospina. Kliente honena den itxoiten dakina. Da ondoan zematen den ez diaren falta. Zenbat eurotan 200 esantanik tapa. Negozioa egin behar den puskaka. Polena ere igual salduko niñake. Alergika naizela badakin bastante. Horrek ez diarekin ez dineiten kalte. Dudan eukanan baino enaun matxe bate. Kliente bat nahi baden epe luzerako. Bazekinak izalen bat badegulako. Propoleoa eta ez diak guretzat hor bapo. Inoiz ez aut utziko ilistatik kanpo. Zerbait badudanean irien baten dina. Bai igual galtzerdiak eta igual espartinak. Xokta bat osatzeko azea leginak. Ekarrita gustora patuko dizkinak. Baino promoa eginta esan zan izena. Hakizue pagape izena duena. Ze merkea iragarki bat eginta dena. Bizirik mantentzeko dagoen onena. Bizirik zuek eta tarte.
artian ni ebai. Momentuz hiltzerik ez din inorrek nahi. Arroza jatetik bizi nahi ez da ai. Horregatik aiz orain txerri azteko gai. Honek buru jabetza praktikatzen baitu. Birenak eta ez direnak maiz dizkinat aitu. Beganoaren mugan naiz ez aizen blaitu. Buru jabe izan nahi tazkenian kaiku. Osko zobia dinean lan pixka bat egin. Lan puska osatzen zain erle txerriekin. Ilabetea pasata kontuak berdin. Baina ona odolkirik ez den eldu berdin. Urrena bidalezan ez dipotoekin. Bai baino eualdionik aurten ez dinegin. Aitzaki usaina zaukan horrek baino enfin. Denera eldu nahi dinak eta denera ezin. Espabilatzen naun normalian, bukatzen dan momentuan. Tonu honetan kantuz, niretzat hau da pino egitia, sudurrian apoiatuz. Kombinatzea kroketa tarroitoa.
baju duala, ta iten hor bat bezala, sudaderaren kaputxa jantzita gregoriano totala. Baina ez den kontu utxa, gurutzaketaren funtsa, Gregorianoek nahiko liukete ametxe daukan kaputxa. Jantzidenan jertxe horire autosuficiente alda. Jakin jertxe hau ere degula amonan transmisioa. Lehenbiziko da mentala eta gero da gorputzarena. Amets atzeman godiok, elkar arte ezagun. Oian heldu nahi diat, baina hau nundik heldu etzio. Esana ez da beti egi, kontra esanak age. Jabetzatik anzaukanat gitxo eta burutik gutxiegi. Amets
txikia, horrako plabat frikia, zuen estrella Galizia hau ederra baino txikia. Estrella aure jakina, entzun dedanez arautzeko lupuloekin. Anonimotan enkarga, kopla bat falta zaidan aldiro, trago bat hartu behar bada. Baina oñatiko txokolaterik oraindik ez ikusi. Sagardoz jartzean depota patxaran
asera baino hobeto. Bazkariaren lujuan, txokolatetik pauan, txokolatezko kroketak itun, abaino igez ditun jan. Kroketa originala, gaizalda dezagun ala, iruitze zaidan trikitilaiak negatzen ari dira. Baina denak euren kaltez, zeren ta denek jan zezaken hau, baina trigitilaiak ere. Bilbo ondoren behar.
Testigantzak jandaizta ezagun alik eta altxuen. Deklinatuta hiperitanoz berdin egizue zuen. Itanoaren bide oian honetan bide egin dezazue. Eskerrik asko Oñati aldeko, ze berota, ze epela. Tokatanoka joka gaitezen, hauxe da bide itzela. Naiz dauena xauk esaten dugun, destinu fatal bezela. Bat dauen asiauk hause da beraz, ta ez da gelako arbela. Eta ez aztu dauena ere geuke egindako arbela. Ika izkera duin eta zabal bat izango dut.